Hasteko lan gatazketan jarriko dugu arreta, izan ere grebara deituta daude gaur Nafarroako irakaskuntza publikoan aritzen diren 10.000 langileak, LAB, Estilas, Comisiones Obreras, ELA eta UGT sindikatuek ikasturte honetan deitutako bigarren mobilizazioa da. Hezkuntzako etapa guztietan ratioak jaistea, erosalmena berreskuratzea, KPI-ari lotutako soldata igoera eta 2010etik galdutako 20% berreskuratzea, behargin guztiei karrera profesionala bermatzea, behin-behinekotasuna 8%tik behera murriztea eta ikasleen hezkuntza premiei denbora gehiago eskaini ahal izateko lan gainkarga murriztea dira horien aldarrikapen nagusiak ikusi. Nafarroan garela Volkswagenen Iruñeko plantako zuzendaritzako kide batek Alfredo Morales langileen batzordeko presidenteari iragan astean jakinarazi zion auzitan dagoela bateriak muntatzeko lantokia landabenen ezarri ahal izatea. Erabaki hori ez dela Iruñan hartuko gaineratu zion. Auto elektrikoranzko trantsizioa zaila izango dela jakinik ere, konpromiso hori hartua zuen Volkswagenek eta atzo langileen batzordeak salatu zuen emandako hitza ez duela bete. Adierazpen aurrean langileen batzordeko 5 sindikatuak elkarrekin agertu ziren. Azaldu zutenez, jakinaren gainean zeuden, auto elektrikoranzko trantsizioa basamortuko zeharkaldia izango zela, baina asteartean zuzendaritzak emandako datuekin harrituta agertu ziren. 2024ko apiriletik aurrera Polo modeloko autoak egiteari utziko dio enpresak auto elektrikoak ekoizteko egokitzapen obren hasierak behartuta. Urte horretan produkzioak jaitsiera nabarmena izango du, baina 2025etik 26 erdialdera amildu egingo da erdira, fabrika barruko lanak eta Euro 7 araudiak behartuta. Dena den azken albistera arte sindikatuek lasaitasuna transmititzen zuten bateriak muntatzeko fabrikak 500 enplegu ziurtatzen zituelako eta Volkswagenek iragarritako produkzio volumenarekin enplegu eusteko modua zegoelako. Orain hori aldatu eginda, ekuaziotik atera egin delako fabrika barruan lan hori izatea. Bestaldetik LAB sindikatuak Nafarroako gobernuari leporatu dio parlamentuari eta sindikatuei ezkutatzea gaixotasun arrunten kudeaketan mutualitateen patronalen esku uzteko estatuko plana. LAB sindikatuak salatu duenez dokumentu hori Espainiako gizarte segurantzaren eta mutualitate pribatuen elkartearen artean adostu da eta erkidego bakoitzari eskualdatu zaio dagokion osasun sailaren eta mutualitateen ugazaben artean gauzatzeko. Ohar batean azaldu legez, akordio horren arabera mutualitateekin zerbitzuak kontratatuta dituzten enpresetako langileen kasuan, bajan daudenean mutualitate horien esku geratuko lirateke kontingentzia arruntak eta horiekin lotutako probak, tratamenduak, esku hartzeak edo errehabilitazioak. Imanol Karrera, LAB sindikatuko koordinatzailea. Azken finean langile guztion osasun integrala, hau da laneko zein gaixotasun arruntak mutuen esku uzten duelako. Beste modu batera esan da, hemendik aurrera lan produktiboa egiten dugunok izango genuke arreta pribatu bat mutuen bidez eta gainontzeko gizartea, hau da aurrak zein helduak osasungintza publikotik izango zuten arreta. Hau oso larria da eta azken finean lortuko lukena izango zen orain arte izan dugun logika
aldatzea, ez? Hemendik aurrera irizpide medikoa izango da ahalik eta lasterren enpresetara itzultzea eta ez aldiz gure osasuna zaintzea eta ondo sendatzea. Nafarroatik Gipuzkoara salto, Osakidetzak azpi kontratutako garbiketa zerbitzuko langileek 5 urte daramatzate hitzarmenik gabe eta enpresekin hainbat bilera burutu dituzten arren salatu dute hasieran bezalaxe daudela. Hori dela eta LAB, UGT, Comisiones Obreras, SK intersindikalak grebara dituzuen martxoaren 20an atzoko egunera arte. Gauzak horrela grebaldiaren balorazioa egiteko Naiara Carvajal LAB sindikatuko Gipuzkoako garbiketako arduraduna dugu kameraren beste aldean. Kaixo Naiara. Kaixo, eguerdion danoi. Eguerdion, bai, tira, greban izan zarete martxoaren 20tik, Naiara, esan bezala, asteko konta guztu nola igaro den grebaldia edo zein balorazio egiten duzuen? Bai, hala da. Azpimarratu behar dugu, aurten 2023an atzo bukatutako greba deialdia, bigarren greba deialdia izan zala, izan ere aurrez otsaian 27tik martxuaren 2 arte langileak ebai greban eontzian, eta horren ostian martxuaren 20tikan atzoko egune arte greban egon ginean berriz ere Osakidetzako garbiketako azpikontratatutako langileak. Azpimarratu nahiko genuke greba honetan enplegu sailak ezarritako zerbitzu minimoak salatu nahiko genituzke, izan ere zerbitzu minimo horiek gure greba eskubidea urratu dute eta hala adierazi deu behin eta berriz. Eta balorazioai buruz esan, 3 herrialdeetan eta lanzentro ezberdinetan egindala kontutan izanik, ezberdina izan dela jarraipena, baina orokorrian pozik gaudela eta zehaztuko genituzkela batez ere Gurutzeta eta Donostiko kasuak. Bai, ez da, gero justu Gurutzetan, hasierako grebaldi hartan gertatutakoei erreparatuko diegu. Hala ere, intersindikaletik salatu izan duzuen, nola 5 urte direla hitzarmenik ez duzuela, ez? Zein da egun egoera sektorean? Egoera sektorian kezkagarria da, izan ere orain dela urte asko lortu genuen hitzarmen bat nun homologazio printzipioa jasotzezan eta horrek pentsatu arazi zigun urrengo hitzarmena sinatze aldera ez genula izango inungo arazoikan, hau da, egin beharko genuken gauza bakarra izango litzatekela urtiak pasa ahala egokitu emantzian zenbait eskubide eta bar, baina hori gertatu ordez, gertatu da justu kontrakoa, hau da, enpresek utzi diotela aplikatzen hitzarmen horretan jasotze zian hainbat atal eta hainbat eskubide eta homologazio printzipio hori urratu dula. Eta dirudienez eta mahai negoziatzaieko egoerai begira, enpresek ez dute inungo asmoikan garai baten lortu genuen homologazio bidezko hitzarmen hori aplikatzen jarraitzeko. Bai ez, beraz, aipatutakoak kontuan hartuta, zein dira zuen eskakizun nabarmenenak edo nagusiak? Lehen esan dute bezala gure hitzarmena oinarritzea homologazio printzipioan eta hori garbi utzi nahi deu. Hau da, guk eskatzen nahi geana ez dihua hitzarmenen jasota daonataz haratago. Homologazio printzipio horretan 4 pilare edo 4 ataldia garrantzitsuenak. Batetik dao Osakidetzako langileek duten aukera karrera profesional ezberdinetako deialdita aurkezteko, bestalde batetik handao errelebo kontratuai eta aurretiazko jubilazioai begirako atala, hirugarrenik azpimarratu beharko litzateke bakanteak eta behar dauden kasuetan sistema arinago bat ezartzeko aukera hori, eta azkenik Osakidetza bertako zenbait langile jasotze dituzten eskubide berak aplikatzea. Horiek izango lirateke gure 4 aldarrikapen nagusiak daudenak txertatuta homologazio printzipio horren barruan. Eta bigarren grebaldi hau orain bukatu berritan, berririk izan duzu Euskal Administrazioaren aldetik edo jarrera aldaketarik espero datozen egunetan? Oraingoz tamalez esan berdeu ez deula berririkan izan, eta horren aurrian gure jarrera beti izango ala mobilizatzen jarraitzia, eta oraindikan ez deu irudikatu ez deun arren ondorengo mobilizazioak nola
eramango ditugun aurrea, bai jarraituko deula kalian egoten gure eskubideak aldarrikatzen eta eskubide horiek errespetatu arte. Gainera, talentarteka ez, bota dugu nola ospitalean langileen aurka izandako karga polizialaren irudiak ditugun oraindik gogoan, negoziazioen blokeatzeak gutxi balira nola azaldu halako gertakariak edo halako jarrera? Egia esan, tamalgarritzat jotze horrelako jarrerak eta hemendikan guztiz salatu nahi ditugu. Izan ere, lehenengo egunetikan presentzi poliziala izugarrizkoa izan da lan zentru ezberdinetan eta baita ospitale kanpotan de bai, gaizkile bezala tratatu gaituztela ozen esan berdeu eta gu ez gea gaizkileak, langile hutsak gea gure eskubideak errespetatzeko eskatzen aigean langileak, eta bai hemendikan Eusko Jaurlaritzai esan, negoziazio honetan bere apurra jarri beharrean eta negoziazioari bultzatxo bat eman beharrean egin duen gauza bakarra oztopoak jartzea dela, eta baita polizia jipoiak ematera bidaltzea, ez? Azken finean, poliziaren presentzia hori gehi zerbitzu minimoen areagotzea hori izan da administrazioaren jarrera greba honetan guztiz salagarria. Gainera ez, gauzak horrela direla, aipatu duzu ez, nola ez duzuen asmorik borroka hau alde batera uzteko, beraz, hurrengo pausua zein litzateke ez dakit agian erantzun baten zain beste grebaldirik edo baduzuen buruan? Bai, une honetan datorren astian bertan intersindikala bilduko gea berriro, hau da sindikatu guztiak bilduko gea EAE mailan balorazioa indeunarren ondorengo pausu horiek finkatzeko eta bilera hori ondoren publiko ingo ditugu gure ondorengo mobilizazioak, baina bai ikuste du momentu erabakigarri batian gaudela eta horregatikan jarraipena eman behar diogula otsailaren bukaeran hasi ginen mobilizazio guzti hauei. Eta bestaldetik nahara konexioarekin bukatze aldera grebez eta administrazioaren jarreraz gabiltzala, Osakidetzan maiatzaren 18an eta 19an greba egiteko deia zabaldu duzue ere, kasu honetan hauteskunde garaian kokatzen delarik zer espero duzue? Guk azpimarratu berdeu, gu konkretuki momentu honetan eta Osakidetzako garbiketako azpikontratako langilei dagokienez eramaten aigean borroka badala eta maiatzaren 18 eta 19irako iragarri den greba deialdi hauek arlo orokorrago batian kokatzen diala, arlo orokorrago batian, tamalez gaur egun Osakidetzak bizidun egoera tamalgarri hori salatzeko eta guztiz batite deula. Eta horrekin lotuta esan, jakitun gehala tamalez ere bai, askotan hauteskunde kanpainan murgilduta daudenian, hainbat politikarik ordun ematen diela erantzun herritarren arazoai. Ez dakigu kasu honetan gauza bera gertatuko den, bai Osakidetzako aferarekin orokorrean eta guri dagokigunean garbitzaileen aferarekin, baina bai gerta liteke. Ondo da nahigara, informazio honekin hemen utzi behar dugu konexioa, jarraituko ditugu gaiok eta zuk ezan bezalaxe, ea albiste berririk heltzen zaigun administrazioaren aldetik, eskerrik asko eta hurrengora arte. Zuei eskerrik asko eta ondo izan. Berdin. Eta gaitzadatutan, elako ordezkariek igande honetan Bilbon egindako batzarrean, Bizkaiko merkataritzaren greba atzeratzea erabaki dute, astelehen honetan hasi eta apirilaren 4an eta 5ean jarraitzea baitzen asmoa, eta epe bat irekitzea patronalak martxoaren 31an egindako proposamena aztertzeko. Elakoar batean gogorarazi duenez, patronalak proposamen ekonomikoa bakarrik egin du. Beste gai sozial batzuetan aurrera egin aurretik 2023ko soldata 11% eguneratuko litzateke, 2024ko 4% igoera, 25erako 3,5% igoera eta 2026ko 2,5% igoera. Hala 2023-26 urteetako KPI-en batura 10%tik gorakoa bada, 2027ko urtarrilean eguneratuko da aldea. Elak ziurtatu du soldaten planteamendu hori, gainerako sindikatuek baloratu dutena, oraindik ez dela nahikoa. Sindikatuak
adierazi du ezinbestekoa dela patronalak online plus bat arautzean, online salmentak eta salmenta prozesuetan teknologia berriak sartzeak ekarri duen zama gehigarria konpentsatzeko. Era berean, patronalaren proposamenak eskatzen diren bermeak aintzat hartuko ez balitu, elako hartarazi du sektoreko langileen interesak defendatzeko beharrezkoak diren mobilizazioak eta grebak berrabiaraziko dituela hil honen amaieran. Ordea, Bizkaiak bere 12. kongresua egin du igande honetan derion eta bertan erabaki du Hego Euskal Herriko instituzioei eskatzea elikagai sintetikoen ekoizpen eta salmenta debekatzeko bidea abian jar dezatela. Sindikatuaren ustez, merkatuak jasangarri eta etiko moduan aurkezten duen elikadura sintetikoa nekazaritza industrialaren bilakaeraren ondorioa besterik ez da. Halaber salatu dute elikagai sintetikoen merkatua nekazaritza industrialen ezarritako finantza interesak mugitzen duela. Horregatik, ohartarazi du Donostian egin asmo den in vitro arategiaren lehen laborategiaren atzean dagoen Biotech Foods enpresa GBS multinazional brasildarrak kudeatzen duela, gaur egun munduko haragi proteinen ekoizle handienak alegia. Modu honetan eneren iritziz, inoiz baino premiazkoagoa da nekazaritza eta arrantza industrializatuaren paradigmatik sistema agroekologiko dibertsifikatuetara aldatzea eta horrek nekazaritza eta elikadura sistema eraldatzea eskatzen duela nabarmendutu. Guk hasiera batetik argi eduki gendun mantendu gure gendula proiektu familiarra edo behintzat gure eskuetan aurrera eroateko proiektu bat. Orduan, erabaki gendun, produzio txikia egingo dugu, guk kontrolatuko dugu prozesu guztia, maaztitik bodegara eta bodegatik bezeroaren gana, eta orduan, rentabilidadea bere lortzeko proiektu ona. Eta hori erabaki gendu noin dela 20 urte, eta horretan jarraitzen dugu. Beste erronka bat izango litzateke urteak aurrera doazela eta zer gertatuko dan aktibidade honegaz, guk suertea daukagu eta semea bere badago lanean neugaz. Orduan, pozik alde horretatik, gustura dabil, ni gusturago, horreolan gaztetasunaren laguntza bere badau. Nik uste dut, lehendik ikasi dugun hori, apurtxu bat moldatzen joan, eta aurrera begira jarri bar garela. Nik oso argi daukat txikitasunetik etorriko dala etorkizunarako bidea. Gaur egun bizi garen gizartia ez da lengoa, eta gaur egun gaztiek eta edonor sektorera hurbiltzen anak baserritik kanpo bizitza bat edo zaintza lanak direla, isialdi dela, dana dalakoa bai konziliatu alizateko edo biak ustartu alizateko modu bat gurean adibidez da talderana, ez da? Talde moduan egiten dugu lan, 10 pertsonek, eta holan antolatu aldoguz pixka bat ordutegiak eta bakoitzan behar izanari erantzun. Eta beste alde batetik, azkenengo urteetan ikusten ari garen klima aldaketaren inguruan, baserritarrok ere zailtasunak dauzkagula, bai lehen gaiak eskuratzeko aldetik, igez adidez belarra oso urria izan zen, oso gitxi eukien duzen, bolaka zailtasunek, eta guk argi daukagu gure modeloan, modu agroekologikoan, pixka bat animaliak, lurra, pertsonak, eta gero gure produktuekin herritarrak elikatuz, uste dugula gizarte iraunkorrago bat lortu dezakegula. Eta gaitza aldatuta serre mezua zabaldu dute milaka herritarrek Baionan eta abisua eman dute ere 2024ko urtarriaren batetik aurrera ez dute bigarren etxebizitza berri gehiago onartuko Ipar Euskal Herrian. Etxebizitza eskubidearen aldeko manifestazioa egin zuten larunbat arratsaldean 40tik gora eragile biltzen dituen herrian bizi plataformak deituta. Antolatzaileen hitzetan 3500 pertsonatik gora bildu ziren etxebizitzaren krisiari erantzuteko neurri eraginkorrak eskatzeko. Bi erronka nagusi azpimarratu zituzten bigarren etxebizitzen ugaltzaren aurka eta denei eskuragarri zaizkien bizitegien alde borrokatzea.
eskubide bat da, eta hori bermatu behar dela, eta hortarako araudiak finkatu behar dira, eta gaur egun dagoen espekulazio gehiagikeri horri penaldi bat eman behar zaiola. Gaiarekin lotuta gainera, hilabete hasieran iritsi zitzaigun Donostiatik albistea hotel berriak eta erabilera turistikoko etxebizitzak irekitzeko baimenak bertan bera utziko ditu Donostiako udalak martxoaren amaieratik aurrera. Gaur egun 162 hotel eta 1280 pisu turistiko daude Donostian, 2022 amaierako datuen arabera. Azken 5 urteetan laurden bat egin du gora hotel kopuruak, eta gehiago etortzekoak dira. Zenbaketa horretan ez baitira sartzen orain eraikitzen ari diren eta baimena duten beste 7 hotel. Donostiako saturazioa medio eta erdiguneko herritarren kexari erantzunez, udalak erabaki du Donostian hotel eta apartamentu turistikoen lizentzien suspentsioa. Urtebetez bertan behera utziko dute lizentziak emateko prozedura. Eskaintza turistikoari muga jarriko dio Donostiako udalak. Bisitari gehien ibiltzen diren auzoetan bizi diren herritarrek aspalditik eskatzen zuten neurria da. Herritarrek gustora hartu dute. Baina debeku horretan sakonduz gero baimena ez daukatuko Donostiako auzo guztietan. Udalak iragarritakoaren arabera, Antigua Ondarreta, Tegorreta Udia, Erdialdea, Gros, Ibaeta auzoetan suspensio totala ematea, hau da lizentzia berririk ez ematea. Baina aipatu ez dituzten auzoetan Intxaurrondon edota Egian esaterako aukera egon liteke, baina baldintza batekin, zerbitzuetako lursaietan bakarrik eraiki ahalko dira. Hau da, bizileku diren lursaietan ez da ez hotel ez da ostaturik eraikiko, eta pisu turistikoei dagokienez lizentziaren debekua lizentzia ez emateko erabakia orokorra da hiri osoan, urtebetez ez da berririk eraikiko. Oraingoz urtebete iraungo du neurriak, baina alkateak esan du ez duela baztertzen beste urtebete luzatzen neurri hori, eta epe hori baliatuko dute hiri antolaketa araudi aldatzeko. Lan horietan gaude, abiatu gera lan horietan, eta aldaketa horren hasierako onarpenarekin beste urtebetez ere luzatu dezakegu suspensio hori. Baliteke antolaketa berrean jasotzea eskaintza gainezka dauden auzoen sailkapen berri bat. Halaber, udalak hartu berri duen neurri honek ez du eraginik izango kanpin, nekazaritza, turismo eta landetxetan. Hain zuzen ere lurzoru ez urbanizagarrian jar daitezken horietan. Azpiegiturei helduta ordea Burgos eta Gasteiz arteko abiadura handiko trenaren obretan aurkikuntza arkeologiko garrantzitsua egin zuten joan den astean Kristo aurreko 3000 urteko neolito garaiko herri baten eta Iter 34. erromatar galtzadaren aztarnak aurkitu zituzten Jundiz industrialde inguruan Gasteiztik hurbil topo egin eta estali kark arkeologia enpresako talde batek aurkikuntza aztertu du jada joan den asteburuan bisita gidatuak egin zituzten eta datozen asteetan abiadura handiko trenaren obrek lurpean utziko dituzte herria parkatu eta galtzada. Aurkitu duten galtzadaren zatia 95 metro luze eta 4 metro zabalekoa da. Astorga eta Bordele lotzen zituen Iter 34. galtzadak. Joan den asteburuan bisita gidatuak egin zituzten aurkikuntzak egindako gunean protestak izan ziren ordea. Atzoko egunean trenaren aldeko plataformek eskatu zuten berehala geratzeko abiadura handiko trenaren obrak eta tarte berririk ez lizitatzeko ondare kulturala eta historikoa zaintzeko helburuarekin. Espainiako gobernuari eskatu dioten egungo bideak hobetzeko azterketa egin dezala 2022ko aurrekontuetarako onartutako dirusaia abian jarriz eta alternatibaren azterketa kontuan hartuz plataformek aurkeztu duten planaren arabera Burgos Gasteiz tarteko bidaia 10 minutu luzatuko litzateke eta Gasteiz Iruña berriz 8 minutu. Gauzak horrela, Euskal Herria Bilduk galdera batzuk egin ditu batzar nagusietan Arabako aldundiak aurkitu dituzten aztarna arkeologikoak babesteko zer egin duten azaltzeko eskatu zehazki, jakin nahi dute noiz jakin zuen foru gobernuak aztarnak agertu zirela eta alegaziorik egin alzuen horiek babestearren Euskal Herria Bilduk zalantzan jarri du aztarna arkeologiko horien desagerpena.
Horregatik batzarkide taldeak galdera batzuk erregistratu ditu batzar nagusietan Arabako Aldundiak haiek babesteko zer egin duen azaltzeko eskatuz. Era berean galdetu diote Ana del Val Kultura eta Kiroleko Foru Diputatuari ea ondo baderitzon kultura ondarean betiko estaltzea. Yolanda Díaz Espainiako presidente ordea aspalditik ari da bere bidea egiten eta azaldu du etorkizunean zein norabide hartu nahi duen Espainiako lehen emakumezko presidentea izan nahi du hain zuzen ere. Horixe esan zuen Madrilen atzo Sumar alderdiaren proiektuaren aurkezpenean. Hau da aurten Espainian egingo diren hauteskunde orokorretara aurkeztuko dela. Humildemente creo que puedo ser útil a nuestro país. Hoy, humildemente, voy a dar un paso adelante. Hoy quiero ser la primera presidenta de nuestro país. Quiero ser la primera presidenta de España. Si vosotros lo queréis, lo vamos a conseguir. Quiero ser la primera presidenta del país porque es el tiempo de las mujeres, porque las mujeres queremos ser las protagonistas de la historia. Hoy quiero ser la primera presidenta del país porque la España de las mujeres es imparable, porque no hay marcha atrás, porque el futuro es hoy, se llama Sumar y lo vamos a conseguir. Por tanto, sí, con esta energía a favor, quiero convertirme en la primera presidenta de nuestro país. Adelante, muchas gracias, eskerrik asko, muchas gracias. Adelante y a sumar. Eta gurera hueltan iazko abenduan aurkeztu zuten bagira egitasmoa Ipar Euskal Herriko mugimendu abertzalearen herri topaketak antolatzeko, mugimendu abertzalearen oinarriak eguneratzeko eta helburu eta etapa partekatuak kokatzeko asmoz, egutegi zehatz bat plantan ezarri zuten, epe jakin batzuk ezarriz parte bakoitzerako, eta lehen fasea bera aste ondarrekoa berri egunean bukatutzat emango dutena transmisio historikoarena izango da. Lehengo ABG eguna berezia izanen da, iparraldeko lehen ABG eguna egin baitzen dela 60 urte egi hontan ere itsasun, eta aurtengoak badu berezitasun hori, horrengatik, eta ere bagira prozesuaren baitan sartzen baita, nahi baitugu lortu abertzaletasuna, mugimendua eguneratzen, berrindartzen, eta hola kokapen horrekin abiatu nahi dugu aurtengo ABG eguna, ordean memento azkarrak izanen dira, manifa bat goizean, joanen dena atari ondora, ABG eguneko ahira, eta gero antik eguna izanen dira animazio, zikiro, eta gauean kontzertuak hori guzia kitorik. Ordean, espero dugu jendea etorriko dela, animatuko dela, ABG egun berezi honen bizitzeko. 1982an Rosa eta Arantxa Amezaga Mendizabalek bizia galdu zuten autoistripu batean Madrildik Donostiara zetozen bueltan Anaia Kolboren epaiketatik. Horrela gogoratu zituzten larunbatean etxerateko ordezkariek euskal presoen aurkako urruntze politikaren lehen biktimak. Donostiako Miramar jauregian egindako ekitaldian hala ere ez ziren izan sakabanaketak kalte egindako bakarrak 1990ean hil ziren Arzuaga eta Fontxo Isasi Zamoran beste bisita batetik bueltan eta 1997an hil zen Antonia Fernandez Alkalan zegoen Angel Figueroaren amona, ura ere istripuz horiek eta gainontzeko 11 biktima komendu zituzten hildakoen familia artekoekin batera, sakabanaketa bukatutzat jo eta astebete beranduago. Etxeratek duela 4 urte indarkeria adierazpen ezberdinen biktima guztienganako errespetu eta empatia adierazpen bat egin zuen jende aurrean. Senidek ordea, ahanztura baino ez dute ezagutu. Beraz, biktimen aitortza eta erreparazioari begirako urratz eraginkorrak ematea espero dute. Biktima guztien aitortza eta erreparaziorako urratzak. 16 pertsona horienak eta berorin senideak barne direla. Horik ez dago, oraindik falta dela haien aitortza ahalbidetuko duen lege esparru bat.
Gauza korrela dispertsioaren amaieraren ondoren, salbuespenezko legediarekin amaitzeko lanean jarrituko duela nabarmendu du Etxeratek martxoko azken ostiraleko elkarretaratzeetan. Ere Etxeratek zabaldu dituen datuen arabera 3.500 lagun mobilizatu dira presoen eskubideen alde martxoko azken ostiralean txarerekin batera Euskal Herrian zehar izan diren 78 elkarretaratzeetan. Herri gehiagotan mobilizazioak izan direla gaineratu du Etxeratek, baina horien gaineko datuak ez dituztela jaso azaldu du. Euskal Herria Bilduren galdera bati erantzunez, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak barkamena eskatu zien iragan astean 1984ko martxoaren 22an Espainiako poliziak Pasaian hil zituen komando autonomo antikapitalistetako laukideren familiei. Zehazki Euskal Herriko Unibertsitateak 2020an egin zuen txostena lehenago eta aurrez aurre ez emateagatik eta ekitaldi publiko batean ez aurkeztagatik eskatu du barkamena. Espainiako poliziak Pedro Mari Sart, Dionisio Aizpurun, Rafael Delas eta Jose Maria Izura hil zituen egun hartan, badian segada batean Euskal Herriko Unibertsitatearen UNESCO giza eskubideen eta botere publikoen katedrak egin zuen txostena 2020 urtean eta zantzu guztien arabera segadaura esekuzio bat izan zela ondorioztatu zuten. Inor ez dute zigortu hilketa horiengatik. Julen Arzuaga Euskal Herria Bilduko legebiltzarkideak iragan astean Urkulluri aurpegiratu zion zuzen ere txostena egin eta 3 urtera helarazi diela hildakoen senideei beste batzuen bitartez. 39 urte igaro dira Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Pedro Mari Sarpelitxo, Rafael Dalas Txapas, Dionisio Izpurukurro eta Jose Mari Izurapelu balaz josi zituzten gau ilun hartan, guztira 113 balazulo. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Martxoaren 28an Pasaiako sarraskiarekin zerikusia duten poliziak identifikatzeko saioei ekin zieten, Donostiako epaitegietan. Merino eta Rosa aurkeztu ziren, naiz eta Rosak ez zituen ikusi, ez zituen bere garaien ikusi, baina arere deituta zeon da bilek azaldu ziren. Ordu betera Joseba Merino sarrasketik bizirik irten zen lekuko bakarra irten zen epaitegitik. Esan zuen, 7 polizioitatiken 3 bakarrik etorri ziela, bat hilda zegoela, beste bati ez dakit, bidei bentzat papelak zenbakileek eta nonbait arazon bat eukizebela zenbakileekin data eta aurkeztek etzebela izen, eta 7. ez dakit, ze arazo izen zan. Bentzat, 3 horietatiken, Merinok ez zuen lortu identifikatzeiken, zaila da, inbeste urteetak gero identifikatzea. Gelditu die berriro urrengo deialdi bat ingo bela, baita, beste 2 polizi horiek, etzien etorri horiek azaltzeko baita, eta berriro ingozako kareo bat, eta, hortiken aurrea, abokatukin ondiken ez geha geuzu zen ineon, egongo ginela, familiak, eta, aurrea behire, ze nolako pausuk eman baritugun ikusteko. Geuk egile ezan ez gendun, espero, ez da, bestelako gauzeik zaila izango zala, bakitun. Horren arire zan pixket polizia bera dela arazoa. Hau da, poliziai eskatze zaio ikertzeko eta poliziak behoiek izan zian itzale ez. Orduan, polizia hori izkutatzen saiatzen nahi da. Orduan, hortiken eta 40 urteko perspektiba honekin egia esan ez da kaula esperantza hondi, baina zirrikitoa irikita daun bitartin, beti egongo da alegin egiteko modua. 2020an egindako txosten jaso berri dute Pasaiako sarraskian tiroz hil zituzten 4 biktimen senideek. Txosten hori baina 3 urteren ondoren jaso dute. Gainera jakin deu, arrazkeo ere, 4 txosten olakuk izan diela, 4 kaso desberdinetakoak. Hasiera lehena izan zan Perturrena, bigarrena izan zan Galiziar, 3 Galiziarreoz, hil zituztenak hor, desagertuta edo, eta gero beste bat, Naparrana. Eta gero azkena zan guria. Eta jakin deu, 3 txosten horiek einala familiei eskuetara eman zaizko bela. Eta gainea, Naparrana, justu txostena bukatuta zegoen guriekin batea. Gaiztua izan behar da, jakin gu 40 urtetan olako baldintzatan egon gehala, hainbeste sufrito, hainbeste desgazte eukita, karameloa hauko zapian zartu ziguten eta gero kendu. Osea, gaiztoa izan behar da hori iteko, nola jolastu duten gurekin.
Eta guri ez egertau dan, 3 urtin ez emateko guri, eta ez jakitun izeteko gu txostorren horrorna, hori nahi dugu gaur egunik pixket hori argitu, ez? Eta behaiek zan dezatela. Ze gertatu dan? Nork izkutatu du? Esango aldi gute. Pasaian gure zenideak nork eraltzituen segunez ez digute esango. Jakingo aldeu Jaurlaritzan nork erabakizun kajoi baten sartzea? Ez dakigu. Guretzako hain garrantzizko izango zen txosten bat, guk eskuetan aurkitzia, guk jakitun izitiek gutxienez familiek, eta gero baite horrek eukiko zuen, oi hartzune, eta emango zuen lanketa bat egiteko aukeria, ez? 3 urtetan aukera hori galdu intzin dugu. Eta gero gainea guz eskatzea ja, behaien partetiken, ze jarrea duten laguntzen azteko, ez? Benetan ja laguntzen azteko. Oinarte eukizte hon hori. Txostena jaso eta 3 astetan saiatu ginen telefonoz, e-mailez bialtzen pertsona baten izena, arduradun baten izena jakiteko, bilera bat iteko. Etziguten kasorik egin. Etziguten. Ez baginen biziko bezala. Osea, gaiztoa izen berda olako gauza egiteko. Hor erakutsi digute gurekiko ze sentsibilidade eduki duten. Utzaren urrena batez, noski, minduta gaude, azarre gaude, nola ez gea egongo. Pelunama 2021 urtean hiltzan, pandemia garaian. Txostena eman bertziguten garaia baino geruo. Ama horrei eskubide hori kendu indiote. Etzan ebazpen ofizial bat, etzan aitortza ofiziala izango, baina guretzako moralki horrelako txosten bat, katedradunak esaten zuena eskutan eukitzea bakarrik, guretzako izugarria izango zen. Eta hori ere ukatu indiote. Bai, gure ama berriz hiltzan oindala ja 8 urte, 9 urte ingoitu. Eta bera beti pena horrekin zegoen, ez? Gure ama beti pena hori, ez? Egunen batean, olako gauzek egin, bere semeei, eta bere lagunei, bere semia, torturak eta danak, eta kartzelak, eta espetxeak, eta bi semeki ontzin gaina, arez hauken min hori, ez? Noiz ez otezan argituko, beti pena horrekin. Eta justu, hiltzan, pena horrekin, nik beti izaten nuen ama, ezke ama, hau estatuak egindako sarrazki bat izen da, eta hori oso zaila izango da argitzia, ez? Oso zaila izango da. Gure zenide hori hilda dauden danai, gure ama bizirik gelditzean bakarra, 88 urtekin, eta pena batekin bizi da, ez? Aitortza ofizial hori jaso ez izana, ez? Da, esateu mundu ondan denbora gutxi gelditze zaiola, laizter hilkoala, eta bildur da ez oteun jasoko, ez? Bueno, bildur ez, esateu ez dula jasoko, ez? Eta zentzu hortan esaten nun gure guraso danak, hilda dauden guztiak ere eskubide hori bazutela. Eskubide hori eta behartzutela gainare. Eta ukain diotela, ez? Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzio horreza da. Horren soluzio da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromisoiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa, baldin bada, eta lan ondo eta txukunite baldin bada, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Hemen ez dago alderdikerian asuntua, hemen giza eskubideen defentsa dago. Eta bolo-bolo erabiltzen dute beti ahoz-aho eta beti hitz horiek erabiltzen dituzte, baina erakusteko garaian ez da hori egiten dutena. Gure kasuan ez behintzet. Eta gu ez gu famili bezala. Euskal gizarteak berdu hori. Han gertatu zana ez da gure historia bakarrik. Euskal Herriko historiaren zati bada. Poliziak nola jokatzen zuen, estatuak nola jokatzuen garai hartan. Eta honekin kirol arlola egingo dugu salto orain, izan ere azken berriei heltzeko Ane Urkiri kirol kazetaria dugu kameraren beste aldean. Kaixo, Ane? Kaixo, atzaldeon. Bai, arratzaldeon. Tira, hasteko futbolari helduko diogu Realak eta Atletikek bana berdintu dute anoetan jokatutako Efe-ligako 24. jardunaldiko Euskal Derbian, ondorioz puntu bana eskuratu du talde bakoitzak. Nola igaro zen partida, Ane?
Bai, azkenian esango dugu merezitxako puntu izan zala, bakoitzak zati bana menderatu zuen, lehen da biziko zatian reala izan zen nagusi, eta segituan izan gola gaina penaltiz nire izaiderak egin zuen gola. Txuri-urdinek dominioa bai, baloi jabetza bai, baina egiten da Mariasunen ate ingurura arrisku handirik ere ez zeuen sortu, eta aleti bizirik iritsi zen bigarren zati horretara, eta estrategia jokaldi baten, bigarren jokaldian, nahi Alandaluzek egin zuen gola, banakua, eta gainontzian esango dugu, aletik gehiago ez dutu zoala, bizitu egin zion berdinketaren gol horrek, eta bigarren egiteko ere zorian egon zen aneazkona batez ere, ate aurrian utxe egin zuen, eta garaipenak hor iez egin zion Atletiki, irabazi ezkero esango genion agian Atletikentzat auzpo galante izango zela, baina agian Realak horren beste zigor ezoala merezi, eta beraz, puntu banaketa horrekin konforme geratu bihar bitaldiak. Hemen nabarmentzekoa, noetan jokatu zela derbi hori, 7.009 zaleren aurrian. Ez da zenbaki makala, baina azken urtetan bai ikusi da, agian zerbait gehiago hain behar dela, duela urte batzuk, 25.000 zale ingururen hoien gana besteko, zen ere sensazio izan zen, nahiko hotz izan zela derbisa, 7.000 pertsona, 8.000 pertsona bai, baina giro aldetik oso hotza, jendia agian ezaguan partiduan sartuta, gainontzeko beste kimen ekitaldien pendiente gehiago futbolaz baino, eta horrek niri behintzat pertsonalki esaten dut, sensazio arrarua lagazian, ezalako egon tentzio hori, zelako egon giro bero hori, espero zana derbi baten. Eta agian hausnartu beharko dela, ean berezidan 7.000 pertsona hurbiltzean eta ez da iso txikiagoetan, jende gutxiokin, baina giro bero eta taldeen gandik gertuago sentiarazteko giro horrelako bat bilatu nahi bada. Bai, ez daitela hotza suertatu. Eta bestaldetik Saskibaloian Lointek Gernika Bizkaiak galdu egin du Erreginaren kopako finalerdietako partida Perfumerias Avenidaren aurka. Horrela, finaletik pausu bakarrera geratu da eta txapelketatik kanporatuta, ez da? Bai, hori da. Hemen nabarmentzekoa, finalerdietara ino iritsitzala Lointek Gernika. Hasieran finala ordenetan Gironaren aurka egokitu zitzaien jokatia, aurkari gogorra, eta hor esan daiteke sustekoa eman zutela Gernikarrek, irabazita esan bezala Gironari. Hurrengo urratsa zailago zen, Perfumerias Avenida talde indartsua eukizeuelako aurrean finalerdietan, baina hor ere urrats bat ere egon zian finaletik oso gaizki hasi zeuden partidua, baina azken laurdenean bizirik egon zian, 52-55 ere hurbildu zian Gernikarrak, baina momentu klabeetan agian utxe egin eta horrek eman zion Perfumerias Avenidari garaipena finalerako. Finala irabazi zuen Zaragozak, etxeko taldeak, eta beraz, hemen aipatu behar, Zaragozak arazki kanporatu zoala finala ordenetan, eta Zaragozan jokatzen duela bi euskaldunek, Laura González eta Gracia Alonsok, eta bintzat euskal ordezkari bik eraman zeuen kopo hori etxea. Hori da ez, eta konexioarekin bukatzeko aldiz, Malenosak Kilimon trailen irabazlea dugu Euskadiko txapeldun aterata, zer da hemen nabarmentzekoa? Nabarmentzekoa agian, bi gauza, Malenosan izena hemendik aurrea uste dut titular askotan ikusiko deula, garaipen asko eramango baititu, edo hori aurre ikusten da, 20 urte besterik ez daka eta honenen artean do, eta nabarmentzekoa Maite Maioran errekorra hautsi zuela, 2018an lortu zoan, ezarri zoan Maite Maiorak errekorra, eta errekor hori hautsi du, 5 urte geroago, 14 segundoan. Eta esan bezala, Euskadiko txapeldun lortu deu, eta apuntau biharreko izena da, gazti izanik ere, gerra asko emango doalako mendilasterketetan. Adi ongo gara orduan, eta honekin hemen utzi behar dugu konexioa, esker mila eta hurrengora arte. Plazer bat, ondo segi.
Eta bestaletik kirolarloko kontuekin bukatze alderan, bada besterik distirarik gabe erregulartasunak eman dizkien Elordi Zabaletari merezitako txapelak. Aspeko bikotea hasieratik nagusitu da, gabezi asko erakutsi dituzten Laso Imazen aurkan, eta merezita gailendu da akats asko eta joko handirik gabeko final batean. Nafarroa Arenan jokatu da finala, hori bai, sarrera guztiak agortuta. Kirol arlotik kultur arloran, goizeko 9 eta 45 ingururako jende ugari bertaratu zen larunbatean Barakaldoko Bekera Zeitfest jaialdiaren 2. edizioaz gozatu asmoz. Hasieratik festa giroa izan zen nagusi, ateak ireki orduko Jaizkibel konpainiak txilibitu eta danborrez girotu baitzuen Bizkaia Arena inguruan 14 orduko festarako. Bertan izan zen Hamaika Telebista. Belaunaldiak eta aurrekoak borroka egin behar izan du pauso bakoitza emateko, eta oraindik ere ez dugu lortu gure herrian lasai eta modu parekidean desfilatzea, beraz jarraitzen dugu borroka horretan. Peio Reparaz musikaria da, Zeitfesteko antolatzaile taldeko kidetariko bat. Larumatean nabarmendu zuenez, aurrera pauso handia eman dute aurtengo edizioarekin, hala ere hurrengo urtera begira ez den usartu ezer aurreratzera, gogora ekar dezagun elkarrizketa. Bigarren urtezia jarraizen festivala hitzen duzuela, zelan doie? Bueno, pozik gaudez, ze nik uste dut ondo doala asuntua. Nik uste ez gara, enpresa bat ohitua dagoena jaialdi handiak egitera, baizik eta lantalde txiki bat gara, eta hau nahiko movida totxoa den horretan, beti ere ez beldurrez, baina bai errespetuz etortzen gara ona, ez? Uste dugu, nahiko ondo ari dela gauza aurrera, jendez bete da hasieratik eta alde horretatik oso pozik gaude. Orduan, ikasten, baina nik uste dut aurrera pausu potente bat eman dugula aurten. Pentsetan zenuen espektatibak gainditu ditu? Inongo zalantzari gabe, esan nahi dut, nik burua nuen pixka bat bi mundutan, ez? Bat jaialdian eta beste bat Zetaken kontzertuan, ez? Orain ja perspektiba gehiagorekin ikusten dut, ez? Nik nuen burua pixka bat Zetaken kontzertuan enfokatuta eta horren ondoren ja beste movida bat hasiko zela eta orain bigarren movida horretan nago. Orduan, egia da, behar dudala pixka bat kanpoko bizta, agian hemendik hilabetera beste erabatera ikusten dut asuntua, baina egia zen ikaragarri pozik nago, nuen tentsio eta antxietate guzti hori ja aflokatzen joan da. Eta amaierako edo egunin bertako sorpresarik edo badeko zue? Jaialdian zehar, orotariko sorpresak egon dira, horietako asko pasatira, Jaizkibel egon da gaur, elektropotxetxe izan da hor, Dragen showak ikaragarriak izan dira, Hukaien parte hartzeak, horiek badut oraindik sorpresaren bat gorde, eta nik uste dut alde horregatik bereziari dela izaten jaialdi hau, eta gogoz horiek denak bizitzeko lehen pertsonan ja. Eta datorren urterako zer errepikatzeko asmoz?
bueno, nik uste dut badagoela green bat lantaldean hobetzen jarraitzeko eta proposamenak egiten eta beste urte batean proposamen berri bat egiteko green hori badagoela, ez? Ikusiko dugu eta oraindik nik uste dut hau pasata iseri behar garela, ikusi baloratu behar dugula, ikusi behar dugula ze jaso den da zerrez eta bueno, pozik. Datorna urterako oso zer aurreratu alko zendun? Oso zer? Ez. Ez, jaialdian pasata iseri behar gara eta zertu behar dugu eta orduan hasiko gara horreko. Egia da zerbait idei bat edo beste etorri izan dela, baina bueno, momentuz ez dago ezer firme, ez dago zu lanketa fundamentuzkorik egin, beraz, bueno. Gauzak horrela, Euskal Herri osotik milaka lagun gerturatu ziren larun batean festara eta horietako batzuekin izan ginen, euren asmoegatik aldezka hau da kontatu zeutena. Jaialdian gaude, festa erraldoia, herrikoia eta denona eta denontzat. Milaka lagun gerturatu dina ona zei festera eta jendearen ilusioa eta gogoa nabaria da. 20 artista baino gehiago igo dira oholtza gainera eta horrez gain ikuskizunak, kontzertuak, food truckak eta azokak ere egon dira hemen zei fest jaialdian. Eta horregatik Hamaika Telebista hemen da jaialdi honetan eta hau da jaso duguna. Bueno, neskak, inondik izatozi, Bueno, ni Portugaletetik, ni Barakaldo. Ni Algortatik. Mungiatik. Sopelatik? Algortatik. Iruñetik. Burlatatik. Bilbotarra naiz. Ni Semeindik, Markine Semein. Bilbotik. Bai, Errekaldetik, bai. Bai, Errekaldetik. Ze asmo gaurko? Bueno, pues ondo pasatzea, ez? Ni irakaslean naiz, gaur da nire lehenengo eguna oporretan, eta ondo pasatzea hori da asmo bakarra. Bueno, ondo pasatzera eta eguna pasatzera, men. Gaurko disfrutatu hori da. Eta kontzertu guztietara joan. Guztiko du nola dagoen ambientea eta dolan, eta ea. Hori da, amaiera arte geratu berez, eta hori. Lagunekin gozatu baitere, kuadriagoekin. Hori garrantzitsuena. Ondo pasatzea, eta musikaz disfrutatzea. Edan, gero bazkaldu pixkat, kontzertuak entzun, eta igual gero Bilbotik barna festa egin, igual bai. Zeit Fest festa oso polita da, eta artistak bereziak dira, justo orain, Samantha Hudson, igual munduko berena izan zen, zetak antolakuntza ona egin du, eta jaia eta ospatzera eta bizitza. Goizetik etorri gara, zetak ikusi dugu, Samantha ikusi dugu, ja gora kagabiz, posik, disfrutetan, kriston girue dau, eta gabera arte, amaitxu arte. Ondo pasatzea eta, bueno... Eta musikaz disfrutatzea hori bai. Ja ikusi ditugu guztiak, eta ni gogokena gozategi. Oin dela pilo bat ikusten zudalako. Zetak. Dantzatu duzue? Pizkat. Pizkat edo asko? Bueno. Orain gozategi, eta egon gara Samantha Hudson ikusten, eta pirritz eta porrotzu. Ere bai. Hasikeran gozategi gaitik eta kerobia gaitik etorri gara, ez? Baina, zetakena bebai importantea esan mutzako. Bai, berandu sartu gara, baina, bueno, ez eta gero la moda eta esnebeltza bebai. Nogen? Eta ni zeta gustatu zait. Eta baita esnebeltza. Bai, esnebeltza. Txikitatik egon gazelako esnebeltza entzuten eta hori. Baina orokorrean kontzertu danak. Hori danak, eta baita ere talde berriak ezagutzea eta abesti berriak baita ere entzutea. Samantha Hudson nik hori da, horretze bertan ikusi dugu eta super ondo. Osea, pasada bat da. Bai. Eskabidean. Burrositik datoz eskabidean. Ezken nire, nazin onda elektronika asko gustatzen zait, adibidez, zetak oso nahi izan zen. Bikate honek lotuta, zure sauria nirea da. Gauean Zahara, Rabe, elektronika, zua da, zua. Niretzat, zetak edo la moda ere bai. Ni gozategi ikusteko irrikitan nago, bai. Baina Samantha ikustera etorri gara, horretara etorri gara, da jazta. Osa, hemendik aurrera, topien. Berriro, errepikatzen. Asko gustatu zitzaigun eta azkenan erabaki genuen berriro etortzea eta hori. Artista berriak etorri dira eta hori. Aldaketak egon dira eta ondo. Oso ondo pasatu genuen, naiz eta, bueno, hilarak luzeak
Eta honekin iritsi da gurean gaur albistegiaren bukaera, besterik ez gure aldetik beraz, hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondizan eta bihar arte. Badator Geltokia, saio berria 11 telebistara. Nondik datozen jakin beharra dugu, nora goazen jakiteko, eta horregatik gaude hemen. Hain zuzen ere, Iruñeko geltoki zaharrean, hainbat gairen inguruan hausnartzeko. Ekonomia jasangarria, elikadura burujabetza, kontsumo arduratsua edo eta efizientzia energetikoa. Leku hau izan da landa eremua eta hiriburuaren arteko lotura, erdigune. Eta gaur egun, hainbat proiektoren abiapuntu ere. Etorkizunari begira badaukagu zer hausnartu, ezta? Asteartero gaueko 10:00 aurrera geltokian dugu hitzordua. Bertan solasaldiak, erreportaiak, kale inkestak eta Koldo Gartziaren errezeta goxoak edukiko ditugu zain. Beraz, badakizue, ez hutsik egin. Zazpi urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren, eiztari zaharra. Bekatuen lapurra, deituko dio. Ez aidazu, nola lapurtu didazun. Askatu, eta utzi dazu azaltzen. Hori bai tanto hori. Pertsona